Gaur bideo honetan Azpeitiko bihotzera egingo dugu bisita. Azpeitiko azokara eta elikagunea ezagutuko ditugu. Zergatik uste duzu garrantzitsua dela herrian elikagunea eta azoka egotea? Elikagunen Euskal Herrien ekoiztuteko jatekuek saltzein dituzte eta nahi garrantzitsu iruditzen geure herrien ekoiztuteko jatekuek erabiltzi, geuk. Nik uste dut garrantzitsua dela elkar aberazten garelako. Eta ganetik, eurak gu hemen ez gaudenean egiten dabelako gure produktuen propaganda edo ezautzea moten dabelako. Gure ustez, herri baten elikagunia bezalako proiektu bat eta azokak, baserritarren azokak egotie garrantzitsua da. Batetik, herritarrak bertako produktuk eskuratzeko aukeri aukitzeko eta bestetik, baserritik bizi diren ekoizleek behaien produktuek saldu ahal izateko. Eta bide hortan gero landa eremu bizi bat eta baserritarren bizile baita ere ekonomikoki bideragarria eta bizigarria izateko baldintzak sortzeko. Egunean zenbat erosle etortzen dira? Gu aztien behin etortzegea honea azoka eta 80 bat erosle olako bat izaten ditugu. Nire kasuan ni berrian naz eta gutxi gora bera 20 bat persona bueltan. Zorionez esati dakegu Azpeitiko herriek elikagunia proiektuekin oso ondo erantzun dula, perfil ezberdinetako jendie bertaratzeala, bai jende heldu, gazte eta eremu ezberdinetako jendie, eta horri eskerrak proiektue aurrea arrakastaz dihuen momentuz. Azpeitira bakarrik etortzen alzara edo beste herrietara ere bai? Ez, azoka Azpeitira bakarrik etortzegea, baina gero Gipuzkoan banaketa egite dugu. Zarautz, Zumai, Donosti aldeare jute geha bai. Zin izan etorten, oentxe dela, aurten ingo ditut 3 urte, da etorten az berriatuatik, Bizkaitik. Momentu honetan etorten az, Azpeitira asteartetan eta larun batetan joaten az Zarautza. Zer erosten duzu azokan eta zer denda handietan? Azokan saiatzen naiz bertako berdurak eta erosten, eta beste salmenta honditan eroste ditut bestelako gauzak, adibidez jaboiak eta olako gauzak, baina elikagaie saiatzen naiz bertakoa erosten. Azokan normalien erosti dutenak bertako produktu izatea, frutak, berdurak, olako oinarrizko janaie gehien bat. Eta gero ja denda hundietan, erropak eta gailuek eta hola, tendentzia da denda hundietan erostekoa. Azoka eta supermerkatuen arteko konparaketa egiten badugu, azokan konfiantza handia harremana, pertsona eta prezioa zuzena izango da. Aldiz, supermerkatuan guztiz aurkakoa izango da. Bi eredu dira eta oso desberdina gainera. Ikuspegi zabalago batetik begiratzen badugu, ikusiko dugu azoka komunitatea oso handu eragina. Herrian erosketak dirua herrian geratzen ziurtasun du. Honela bertako ekoizlea babesten ditugu eta komunitatea indartzen da. Horregatik da garrantzitsua herrian erostea, tokikoa eta ekonomia indartu eta jasangarritasuna sustatzeko delako. Erosi bertakoa, zaindu zeure burua eta zaindu herria.